Euskal Herria da, kritikari gastronomiko guztien esanetan, munduko tokirik erakargarrienetako bat. Azurmendi munduko jatetxerik onena izendatu dute, baita jatetxerik jasangarriena ere zenbait aldiz. Baina zerbaitek betetzen banau, benetakotasuna, jasangarritasunaren aldeko apustua eta kontzientzia globalaren aldeko erantzunkizuna dira. Hau guztia posible izen da gizatalderik onena daukagulako. Pasioz egiten dugulako lan eta jasangarritasuna, erantzunkizun soziala eta lankidetza bezalako balioetan sinesten dugulako. Eta balio horiek mundukiderekin partekatzen ditut. Konpromiso bat dugu planetarekin eta pertsonekin. Horregaitik, ahalegin handiz egindako errezeta solidarioa ekarri nahi dizuet gaur. Baina osagai bakarra falta zaio. Osagai hori zure ekarpena da. Egin zure dohaintza mundukideri. Elkartasuna ezin da gelditu.